Bukatu dira 8 maioak, Urduñako jaiak. 10 eguneko ospakizunak ekarri dizkigute ez bakarrik urduñarrentzat, baita eskualdekoentzat ere. Maiatzaren lauan ostirala hasi ziren 8 maio jaiak, iluntzean piztu zuen aintzane okerantzak jaiei hasiera emateko zuziria. Gazte asanbladako kideak arduratu ziren pregoia irakurtzeaz. Larun batean paella eta tortila txapelketarekin hasi zen eguna. Dantza emanaldia egon zen gero eta jende ugari bertaratu zen iluntzean irira gaueko kontzertu eta giroaz gozatzera. Feministak ere protagonismo handia izan du jaietan, agerraldia eta kalejira egin zuten eta hori ez ezik, telefonoa prestatu zuten eraso matxistak salatzeko. Agerraldia eta kalejira egin zituen Aiaraldeko mugimendu feministak 8 maio jaien lehen larun batean. Eraso matxisten aurkako emakumeen babesareak sortzeko asmoa adierazi zuten eta martxan jarri zuten horri begira abian jarri duten lehen tresna, erasoak salatzeko telefonoa. Hey, hey. Fandiño oso presente egon da jaietan, 11 ekintza antolatu dituzte bera omentzeko. Ospakizun berezia izan da Urduñakoa, besteak beste ba, Iban Fandiñori omenaldi egin diozuelako, zein da valorazioa? Pues bien, el homenaje a Iban Fandiño pues ha sido todo un éxito, desde el primer día al último, ha habido muchísima gente, mucha aceptación, empezaron con los partidos de pelota, el viernes me parece que fue 27 y hubo gente, luego el día 28 aquí en la iglesia se hizo todo el tema musical, corales, banda de música, danzas, la iglesia abarrotada. Entre semana hubo una exposición monográfica sobre Iván que tuvo mucho éxito, todos los días iba un goteo de gente constante y dos coloquios taurinos también sobre la figura de Iván, ¿no? El primero eran gente de su cuadrilla que han actuado con él, que nos contaban anécdotas en la vida del día a día con él. Y en el segundo, ya un poco más técnico, vinieron unos periodistas contrastados en el mundo del toreo y nos explicaron un poco pues, cómo llegó Iván hasta donde llegó, a lo más alto. Y luego, el fin de semana ya, el domingo a la mañana fue la inauguración del busto en la Plaza de Toros fuera, que también hubo muchísima gente, y a la tarde pues el festival con la plaza abarrotada, el no hay billetes, y bueno, vinieron grandes figuras del toreo y todo un éxito, muy contentos.
Jaien lehen igandeko jaialdian zezeketen aurkako mobilizazioa gozatu zuten hainbat norbanakok. Jai hauetan egonda apur bat polemika zezenketekin, zezenketei lotutako zenbait konturekin, eta naiz eta zezenketen aurkako taldeak ez deitu, egon zen mobilizazio bat zezenketen aurka, zergatik erabaki zenuten horrela egitea? Bueno, erabaki genuen, uste dugu, importantea dela, jendea ikustea orduña ez dela orduña guztia taurinoa, elkartu genuen multxo txiki bat jendeaz, deitu genuen lagunak, lagunen lagunak, eta bueno, mugitu genuen pizkatxo bat tema, eta egin genuen jendea jakiteko gaudela hemen, animalien sufrimentua guretzat ez dela jai bat, ez dela mugimendu on bat, eta abolizioa lortzeko, eta Fandiñoren temarekin ez genuen kontra, ze ikusi dugu telebista batzutan, ze jarri dute guk Fandiñoren kontra joan garela eta ez da holan. Nolabait, banatu nahi duzue zezenketen aurkako mobilizazioa eta Iban Fandiñoren bizitza edo figura, ez da? Claro, guk ez genuen Fandiñoren kontra joaten. Guk mobilizazioa egin genuen animaliak ez hiltzeko, ez da beharrezkoa, gure ustez ez da beharrezkoa animal bat sufritzea enparantza batean zertarako. Fandiñoa da, bere bizitza eduki zen, urduñatar bat zen eta kitxo, guk ez daukagu ezer en kontra, ezer favorez. Bigarren asteburuan bereziki arrakastatxoak izan ziren Gernika plazan egindako Herri Bazkaria eta Harinarin eta Aurresku txapelketa. Larun batean 100 lagunek hartu zuten parte Mugalde Kultur Elkarteak eginiko Herri Bazkarian. Arratzaldean aldiz, Aurresku eta Harinarin txapelketa egon zen Gernika plazan, erauntzi dantza taldearen eskutik. Aizea Ormaetxeak irabazi zuen lehenengo kategorian eta Gorka Granadosek eta Irati Lopezek bigarrenean. Amare eguneko jaiei bukaera emateko bihotza errezuten igandean. Atzo iluntzean amaitu ziren otzomaioak, jaien agur desfilea egon zen lehenbizi eta gaueko 10 aldera eman zioten zu bihotzari. Zein da, udalak egiten duen balorazioa urtengo jaien inguruan? Bueno, pues gure ustez izan dira jaiak oso alaiak eta participatibak ere, eta bueno, pues sorionez ez da egon eraso matxistarik, orduan pues oso posik gaude bai. Primera. Eta ze ekintza nabarmenduko zenuke zure parte, zein izan da zuretzat berezia edo holan bereziki parte hartzailea zure ikuspuntutik? Bai, bueno, igual ni ez naiz persona aproposena, baina niretzat pilotako partiduak eta bazkaria baita ere, eta bueno, giro osoa kalean, eta oso ondo.